Biabona gertukoa, ea kantuan lantokiari hartzen diogun trukoa. Dokumentatze zentro batean, izango denez gaurkoa, ea egiten egun saio bat, gordetzeko modukoa. Paretei untzak eta zikinak, danak endu dizkiegu. Lengo kolore grisa orain da, zuri izatera heldu. Alare etxe honek alako, aldaketa izan ote du. Oraindik ere ehun handi bat, josten jarraitzen baitegu. Enuen izan fabrika ura, ez hautzeko orea, baino alare bere garaian, izango zun balorea. Ta aldaketa haundi xamarra, orain txuri dotorea. Zuritasuna ez da ordea, jardun honen kolorea. Gure aitonak dio honen azerala. Ziurrasko pilobak pentsatu bezala. Zure espalbereko badezu azala. Altura ere dezu itianik bezala. Orain galdera zaila eldu danigana, hori esplikatzera ez da eldu ama. Primizia ez diot kenduko aiama, garrantzitsua baita etorri izana. Larain, larain, etorri izana. Erendik urruti xamar, atlasa, ez horre daukatu gaza. Ahozko lantegi ontan, arnasa, nuno te dago atlasa. Han ere igual sorkuntza, kapaza, edukiko du arnasa. Palestindarren mintzoa, plaza, gainetze aldera kapaza. Palestinaz kantatzen maiz, plaza, ikusi izan dugu plaza. Alare gaurkoak ez du erraza, han izan liteken traza. Gaur hemen lagun artean, pasa, ta pintxoekin erraza. Sufritu beharrik ez dago, bakarrikan ondo pasa. Nahiko gustora igaro degu zuen ondoko tartea. Eskertzen degu ona etorri denaren borondatea. Bertsoa baita tradizio bat, beti berrituz joatea. Ta munduari burura heltzen zaigun hori esatea. Bertsoa baita tradizio bat, beti berrituz joatea.
Ona etorri nahi duen orok zabalik daukatea. Bisita honek ematekoa hauxe zan entzule lagun, zuen gustora ta asegarri alaxe nahi gendun jardun, erakusteko eskura eskura zer daukazun, zer daukagun, ta ahozkoak muinean hitza, jakinekoa ezagun, jaten dunari kaso neurrian, ta sortzen segideen.